Kaixo, egunon. Gaur Audacityko bigarrengo atala erakutsiko dizuet. Ea lehenengoa bezain erreseite zaizuen. Bale? Besterik gabe, hasingo gea. Bueno, lehenengo gauze ingo deuna da, Audacity ireki. Bai? Bale. Hemen iriki ondoren, guain ingo dugu audio bat grabatu. Hemen gorri honei eman. Kaixo, bueno, hemen ari naiz ipuin bat kontatzen, ea gustatzen zaizuen, eta abar. Listo, audioa grabatu deu, eta guain nahi deu, ipuin honen edo audio honen atzekaldean, trasfondo bezala, musika goxoa jartzea. Eta hori nola egiten da? Ingo deu hemen adibidez, ikuste hemen musika dakeu, eta hemen sartuko deu gure programan. Bat, eta baita ere, beste musika bat. Bi. Orain, nik grabatutako audioa eta bi musika pista, orduan 3 daude hemen. Nik hemen play emango banioke, kaixo, bueno, hemen ari naiz ipuin bat kontatzen, ikuste zuet dena batea itzen dela. Orduan zein dezakego, adibidez, 3. abesti hau, ezkerreko botoiakin xaguarekin selekzionatze baldin badeu, eta lehen ikasi genduen bezala guraizi honegi eman, moztu, eta adibidez, hemen, ingo deu, itxatxi, peatu, bai? Eta orduan guain dazkeu, bi pista, hau borratuko deu, eta hola jarri dezazkeu, nahi den audio guztik alkarren atzean. Bale? Baina guain, ingo deu, hau luzegie da, eta erakutsi nahi dizuetenako, hau ingo deu, honeaino, borratu, guraiziakin. Bale? Eta hau, egin behar den proiektu hau ere moztukoet, proiektu hau egiteko, ikusteko ondo, ingo deu hemen lupa honei eman eta onditu. Bale? Holaxe. Guain erakutsiko izut hemen goran, hemen fletxita bat ezkerra eta eskubita saltzen dana, horrei emate baldin badieu, gure audiok iten di ezkerreta eta eskubita moitu. Bai gorakoa eta bai berakoa baita ere. Bale? Hobeto ikusteko, pista hau bingoet pixka gorago jo, guk hobeto, eta hau ere bai, bila bate ikusteko. Bale? Listo. Eta guainin behar deuna da, erraia honei ematen bade, entzungo deun audioa eta musika agian altu biongoa, bera, Kaixo, bueno, hemen ari nahi, ikuste zuen, musika altu bida, orduan, musika hau behar deu, jetxi, audio. Orduan emango dio hemen eskubitako fletxita gora eta bera dan honei, eta emango dizkio berako pista honei puntua jarriko dizkio, gara emango dio, klik, hor nahi deu gestea, hemen beste klik bat ingo dio, bi. Hemen bukaeran hemen klik bat, eta hemen beste klik. Eta guen, puntu txoiekin, ite dugu bera jetxi, eta ingo dugu audioa hola jetxi. Horreaino gutxera era, hemen nahi bat pixka gehiago, hola. Eta guen entzun ingo dugu, Hemen, nondik, hortik entzungo dugu. Kaixo, bueno, hemen ari naiz ipuin bat kontatzen, ea gustatzen zaizuen, eta, bale, ikuste ja musika jetxita dao, eta listo, hemen pixkat audioa nahi de pixkat astea, atzeagotik pixka janide orduan puntutxoi hartuet eta puntutxo hau ere pixkatu honea xego, hola, jute zeate pixka jolasten, nundi nahi zuen astea. Eta listo, holaxe bukatutzat ematen dut, eta guain zer egingo dugu, betikoa, artxibo, eta gorde, exportar como MP3, izema jarriko jau, adibidez froga, nun nahi den gorde, eskritorio, guardar eta aceptar. Vale? Hoxe da dena, hemen jetxikoet, froga hemen dao, gure audioa, eta hola xeitea. Espero ez zaizuela oso zaile eta animatzen zeaten ipuina kontatzea, musika fondokin, adibidez Gabonetako mezua ere, horrela xein gendun, oso politia gelditu zen gaina. Bale? Besterik ez. Aio!